Eskerrik asko gaurko batzarrera etortzeagatik. Dakizuenez azkeneko batzarraren ondoren aipatu zen moduan, dagoeneko hauteskunde ekarrilean sartuak gaude, eta neurri horretan ezer baino lehen eskerrak eman egizkitzuegu guztioi, urte hauetan egiten aritu zaten lanarengatik, bai erakundeetan, bai herrietan, eta datozen hilabetetan tokatuko zaiguna ere makala izango ez denez. Lehenengo galdera izan behar dela zer den politika. Eta zertarako egiten dugu politika. Eta uste dut, atzo ere gertatu zirela bi ekintza oso garrantzitsuak kokatzen duela bere lekuan asuntoa. Alde batetik eta erakundeak bere jarduerak eragindako kaltearen aitortza plazaratu zuen, eta horren inguru ikusi dugu ere mahai politikoaren balorazioa edo esparru politikoan zer emango duen batez ere aurrera begira. Baina baita ere Gasteizen, atzo, indarkeria matxistak bi emakume hil zituen. Oso ekintza latza, baina zoritzarrez oso ohikoa ere bai. Eta galdera asko planteatzeko ere gonbidatzen duena. Zer jarri behar dugun politikaren erdian, politika nortzuentzat eta nola egin behar dugun, eta uste dut ere horrelako debatei ere heldu egin behar diegula. Gero gaude, irizpide ezberdinak, zalan bezala, helburu ez dalako zerrendak ere baikan zerrendak osatzea, bizita. Batzorde hau eta aurrekoa ere oso interesgarrak izaten ari direla, eta informazio gehiago luzitzen zegula, adibidez, lehenengo aldiz, ikusi ahal izan dugu osotasunean aurrekontuan, bestelakoaz, eta bakabiltza dut, bakabiltza. Lo que quiero transmitiros es, solo la izquierda independentista, soberanista, vasca en este país puede hacer otra vez la reconexión de las necesidades materiales de la gente de este país y de los nuevos retos de este país. Solo la izquierda independentista puede volver a hacer esa reconexión con los verdaderos retos que tiene este país en el siglo XXI. La derecha no tiene agenda para eso. Horregaitik, lanean jarraitu behar da. Eta horregaitik, ilusioz jarraitu behar da lan horretan. Gure ustez, horiek dira ditugun erronkak, baina guk lanean jarraitzen dugu. Guri gauzak eta egoerak lanean harrapatzen gaituzte. Beraz, bakarrik eta bukatzeko aipamen bat. EH Bildu jarraituko du lanean bere onena ematen egoera historiko hau egonkortzeko, egoera historiko berriak sortzeko eta gehien bat, 21. mendeko erronkei ezkerretik aurre egiteko. Hori da egingo duguna zuen guztioekin. Mila esker.